eko 12 arte. Hala ere, gogoratu informazio gehiago uneoro bizkaia.eus atarian. Bizkaia egiten. Koronavirusaren okerreranzko bilakaera dela eta Eusko Jaurlaritzak laberen biler daitu du ostiralerako. Goranzko joera argi batean gaude. Bertan osasun larrialdi egoera berrezarriko dute eta horrekin batera indarren jarriko dituzten neurri murriztaile berri emango dute. Hala nola COVID ziurtagiria nola eta noiz ezarriko duten erabakiko da bilera horretan. Osasun larrialdi egoera onartuta edukierak edota talde bilerak mugatu ditzakete. Ordea Jaurlaritzaren eskumenen artean ez dago mugikortasuna mugatzarena eta beraz osasun larrialdia ezarrita ere Jaurlaritzak ezingo luke ezarri itxiera perimetralik edo etxeratze agindurik. Hauxe, erabaki dugu. Auzitegi Gorenaren ebazpena ezagutu ondoren, osasun larrialdia aktibatzea. Horrekin batera, lurralde arteko osasun kontseiluari berriro ere eskatuko diogu. Errege dekretua aldatzea, maskara derrigorrezkoa izan dadin kanpo aldean ere. Bada maskararen erabilerari dagokionez Ipar Euskal Herrian ere intzidentzia tasaren igoera ikusita bihartik aurrera nahitaezkoa izango da musuko erabiltza kalean ere. Zehazki Pirinio Atlantikoetako departamenduan 424 da azken 7 egunotako intzidentzia metatuaren tasa. Osasun ziurtagiriaren erabileraren ildotik arestian aipatu bezala Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan ostiralean adostuko duten noiz ezarriko den. Jaurlaritzak aurreratu du ziurtagiria erakutsi beharko dela herritarrei aisialdirako jarduerak eta dantzarako aukerak eskaintzen dizkieten lekuetan. Bestalde jatetxei ere eragingo dien neurriak, 50 pertsonak baino gehiago jateko lekua dutenetan eskatu beharko dute. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan azken 14 egunotako 1.000 biztanleko intzidentzia metatua 150 kasuko baino handiagoa den bitartean eutsi nahi dioten neurriari. Eta aintzat hartzekoa da atzoko egunean 811koa zela intzidentzia kopurua. Nafarroan joan den larunbatetik dago indarrean ziurtagiria zenbait tokitan sartzeko. Hasiera batean Gabonak pasa arte egongo da indarrean, urtarrilaren 7 bitartean. Ipar Euskal Herrian berriz hilabeteak daramatza indarrean neurriak. Beharrezkoa da COVID ziurtagiria edukitza tabernetara eta jatetxeetara sartzeko, 50 lagun baino gehiagoko kultur ekintzetara joateko, kirola instalazioetarako, zaharretxeetara sartzeko eta osasun zentroetan eta ospitaletan larrialdiak ez diren gauzengatik hartatua izateko adibidez. Agintariek adierazi dute 2022ko uztailaren 31 arte egongo dela indarrean. Milaka lagun kalera atera dira lan, pentsio eta bizitza duinen alde. Euskal Gehiengo sindikalak deituta manifestazioak egin dira Euskal Herriko hiriburuetan goizean. Pentsio eta lan erreformak gaitzetsi dituzte eta bizitza duinerako burujabetza aldarrikatu dute. Hainbat eragileek zein kolektibok bat egin dute protesta egunarekin eta arratsaldean mobilizazioak egingo dira herri, auzo eta hirietan. Bihar pentsioen erreforma bozkatuko da Espainiako Kongresuan eta ELA sindikatuko idazkari nagusiak, Mitxel Lakuntzak, azaldu du erreforma horri bide eman diotela EAJak eta EH Bilduk eta eskatu die murrizketa horiek geldiarazteko. Pentsioen erreforma horren aurrean, gure ustez, EH Bilduk eta PNVek aukera badute geldiarazteko erreforma hortan planteatzen diren murrizketak. Hori da gaur egun hemen eskatu nahi dieguna geldiarazteko murrizketa horiek. Madrilen pentsio eta lan erreformak negoziatzen ari diren bitartean, Garbine Aranburu labeko idazkari nagusiak nabarmendu duenez, mobilizazioek balio behar dute Euskal Herrian bide horri propioa elikatzeko eta patronala zein lakoa interpelatzeko. Eta Euskal Herrian posible egin behar duela Madrilen posible ez den hori, ez? Eta balio behar duela Euskal Herrian ere bide horri propio bat elikatzeko, bertako gobernuak interpelatzeko eta bertako patronala interpelatzeko ere. Gauzak horrela Bilbon, Donostian, Gasteizen eta Iruñean aldarrikatu dute pertsona guztien bizitzak, herriaren eta planetaren biziraupena erdigunean jarriko dituzten neurri politikoak. Halaber, arratsaldean martxa gehiago egongo dira hainbat herri eta auzotan lan eta pentsio erreformen aurka eta bizitza duinaren alde.
Hemen planteatzen diren aldaketa hauek, erreforma hauek noren alde egingo dute, langileen alde egingo dute edo bestalde kapitala eta gehien dutenen alde egingo dute. Eta guk hortan ez dugu bide horririk ikusten aldaketa positiboentzako edo inakzioa batzutan edo bestetan murrizketak, ez? Hemen gogoratu behar da Espainiako gobernuak ez duela bere hitza bete, gogoratu behar da bere garaian esan zutela indargabetuko zutela lan erreforma eta oraindikan hola gaude. Esanten diguten azkenengo egunetan da patronalarekin geldiarazi nahi dutela erreforma hori eta hori zuzenean gezurra da, ez? 8 sindikatuk eta dozenaka eragile sozialek babestutako deialdi honetan, 3 dira oinarrian edo adostasunean ditugun aldarrikapenak. Alde batetik lan, pentsio eta bizitza duinerako aldarrikapena. Bigarrena, bide horretan, Madrilen erabakitzen ari diren lan eta pentsio erreformen aurkako jarrera zuzena, eta hirugarrena, bide horretan ere burujabetzearen beharra aldaketa sozialerako edo burujabetzearen beharra bizitza duinerako, ez? Iruditzen zaigu Madrilen hartzen diren erabakiak baldintzatu beharra dagoela, baina batez ere uste dugu Euskal Herrian indar harreman nahikoa dugula eta Euskal Herritik Euskal Herrirako indarra egin behar dugula, benetan hemen posible egiteko Madrilen posible ez den hori, eta benetan hemen lortzeko langileon eta herri sektoreon bizi baldintzak hobetuko dituzten neurri politikoak eta erabaki politikoak. Langabezia saria lortzeko baldintzak zorroztu dira Ipar Euskal Herrian. Tartean lan egin beharreko gutxieneko epea luzatu eta saria gutxitu du Frantziako gobernuak. Gaur jarriko da indarrean langabeziaren erreforma eta neurriek hautzak harrotu dituzte. Frantziako gobernuaren esanetan 3 helburu nagusi ditu erreformak. Epe laburreko lan kontratuen aurka egitean, langabezia kalkulatzean lan egindako epeak lanik gabekoak baino gehiago aintzat hartzea eta enplegu eskatzaileei lanerako laguntza gehiago ematea. Hala ere, sindikatuek ohartarazi dute prekarioenak prekariago egiten dituela erreformak. Horregatik zenbait neurriri helegitea ezarri zieten Frantziako Estatu Kontseiluan. Langabezia saria lortzeko baldintzak zorrotzegiak zirela argudiatuta, baina Kontseiluak ez du onartu helegitea. Gauzak horrela, sindikatuek salatu dutenez, gaurtik indarrean egongo den erreformak ez du lanerako bidea arrasten eta pandemia betean aurrera eramatea maltzurra da. Pauso bat dela eta gure gizarteak landu nahi duen eta eraiki nahi duen normaltasun hori lortzeko bidean aintzat hartzen dugu adierazpen hori. Eta ona izango litzateke, keinu berriak eginiz jarraitzea eta batez ere egindako mina onartzeak dakartzan ondorioak eta pausuak ere.
Netflix, HBO Max, Disney Plus edo Prime Video ikusentzunezko edukia duten nazioarteko plataformek ez dute bete beharko beren katalogoetan euskaraz, katalanez edo gallegoz duten edukiaren 6% kuota. Europako zuzentarauak ezartzen duen jatorrizko herrialdearen printzipioa aplikatzen delako. Hala baieztatu dute ikusentzunezko komunikazioaren lege orokorraren proiektua onartu ostean. Hain zuzen, plataformei kuotak ezartza adostu zuen ERC-ek Espainiako gobernuarekin, baina Estatu Espainiarreko zerbitzu emaileei bakarrik eragingo die, eta ez nazioarteko plataformei. Nosotros podíamos prever que el PSOE intentaría hacernos trampas, siempre lo preveemos. Hala nola Filmin, Flixol eta Tankerakoei ezarriko diete legez, hau da, Espainian herrialde katalanetan Galizian edo Hego Euskal Herrian sortuak diren zerbitzuei. Bada iragan astean ERC-ek adierazi zuen Netflixen egongo diren Europako pelikulen 20% gutxienez katalanez, euskaraz edo gallegoz eskuragarri egon beharko dutela. Eskaintzan den edukia hizkuntzako ofizial batean eskuragarri badago, itzulita edo azpidatzita eskaintzan gehitu beharko dela derrigorrez. Baina atzo onartutako behin-behineko testua ikusita eta plataforma handiek edukieraren 6% gutxienez euskaraz, katalanez edo gallegoz ez dutela izan beharko aintzat hartuta, ERC-ek zuzenketak aurkeztuko dituela iragarri du. Lege hori hobetzeko eta besteak beste Netflix bezalako enpresek hizkuntzako ofizialetako ekoizpen kuota aplikatzen saiatzeko, bere alderdiak Espainiako gobernuarekin hitzartu bezala. Esta ley, si realmente no cumple con lo acordado, con lo hablado, aunque sea un acuerdo de mínimos, Esquerra Republicana no la apoyará. Testua ez da behin betiko eta sobiranisten arabera gutxiengoak soilik adostu zituzten. Gainera Espainiako gobernuak ERC-ren babesa behar du aurrekontuak onartzeko, eta beraz ikusteko dago zertan gelditzen den ikusentzunezko lege berria eta nola eragiten dion euskarazko, katalanezko eta gallegozko edukiei. Eta Disney katalanez edukiak ematen hasi da. Horregaitik, segurtasun neurri guztiak zorroztasunez betearaziko ditugu. Bai azoka barruan eta baita hortik kanpo ere. Kulturaren alde egitea ere osasun neurriak betetzea gauza berdina direlako. Iaz, azokako taupada bizirik mantentzea lortu genuen. Aurten ere, azoka izatea nahi badugu, ezinbestekoa izango da guztion konpromisoa. Espazio horiek berriro betetzen direnean, errespetazazu edukiera. Berriro hustu ez daitezen. Ni aldez aurretik informatzen naiz. Nik konparatzen dut. Nik badakit zer behar dudan. Nire eskubideak ezagutzen ditut. Nik estereotipoak baztertzen ditut. Zentzuz kontsumitu.
Zure influencer onena, zeu zara. Kontsumobide. Eusko Jaurlaritza, Euskadi, auzolana. Zabi! Erosi jo zuri dozena bat arrautzak, ez da eta porruak. Nola dendako idurreri eskatu larrosak. Euskeraz esan ulertuko dizu. Jaso zapata maribienea. Esan datorren azten ordainduko dio dala. Palomari eskatu lebatza. Begian ikusia freskoa den. Eta kontuz bidea gurutzatzerakoan. Gertuko aukeratzen dugunean, konfiantza aukeratzen dugu. Eskatu eta eskaini euskaraz. Eta egunero legez, elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Andreas Urrutia, Euskaltzain burua. Eguerdion, eta ongetorria Hamaika Telebistara. Eguerdion zuri eta ikusten ari diren guztiei. Euskaltzaindiak mende hurrena betea du, duela 2 urte, bete zuen mende hori. Etengabeko berritze prozesuan dagoela esan daiteke, eta horren adierazlea da ez, atzokoan urgazle eta ohorezko berriak izendatu zenituztela. Bai, aldian egiten ditugu halakoak, beharrezkoa baitira, hain zuzen ere Euskaltzaindiaren etorkizuna bermatzeko, besteak beste. Bai, eta filosofia horixe da, ezta, Euskal Herri osoko eta lurralde guztietako pertsonak, batez ere euskalgintzan ari direnak gure ganatzea, hurbiltzea eta geroko lanetan eta geroko aleginetan, bazkide, hitza erabiliko dut, bazkide kide berriak izatea. Guztion artean egiten baitugu Euskaltzaindia, sarritan hori ahaztu egiten dugu, ezta? Guztion arteko lan kolektibo bat da, erakunde bat da, eta orduan nik esango nuke norbanakoen lanen gainetik, Euskaltzaindiatik datorkigun mezua hori izan behar dela, lan kolektibo baten alegina. Euskaltzainen profila urte hauetan zehar aldatzen ari dela esango zenuke? Guztiz. Nik uste dut ulertu dugula beti topikoetan erabili izan da Euskaltzaindiarena, ez da, apesak ziren nagusi, eta hori apesak ez dira nagusi espalditik. Nik esango nuke baita ere hizkuntzalariak garrantzitsuak zirela eta garrantzitsuak dira, eta hizkuntzalariekin batera ere gizartearen eremu desberdinetan ari diren lanbide profesioetakoak, hizkuntza teknikariak, komunikabidetakoak eta bar hor ditugula. Eta hor dauela Euskaltzaindiaren eta nik esango nuke Euskararen etorkizuna. Baldin eta ulertzen baldin badugu Euskara dela hizkuntza bat, gizarte moderno batentzat baliagarri eta erabilgarri dena, jakin behar dugu gizarte moderno batentzat, moderno esango nuke eta gaurko gizarte honetan hizkuntza bate betetzen dituen zeregin guztietako ordezkariak, nolabait esateko, edo pertsonak edo eragileak egon behar direla hizkuntza baten akademian. Eta aro berrietara murgiltzeko edo eta moldatzeko bide horretan hainbat aldaketa eraman ditu aurrera Euskaltzaindiak azken aldian. Horietako bat nabarmentzekoa da digitalizazioa, digitalizazio prozesu hori. Zenolako edukiak, zer aurkitu dezakegu Euskaltzaindiaren webgunean? Nik esango nuke 2 norabide nagusi izan ditugula horretan. Lehenengo norabide izan da, 100 urtetan batu, bildu egin dugun jakituria hori, euskararen inguruko jakituria hori eskaintzea. Eskaintzea, batez ere, kontuan hartuta gaur egunean gero eta nabarmenagoa dela biblioteketan eta abarrekoetan, eta ikertzaileen aldetik nik esango nuke, gero eta joera handiago dauela, hor dauden edukiak modu erraz batean, modu online batean eskaintzeko. Hori egiten ari gara. Horrekin batera, baita ere, beharrezkoa da, ezagupidearen transferentzia hori horren barruan, bigarren puntua, eta bigarren puntua da Euskaltzaindiak, nik esango nuke euskara batua hasi zenetik, eta euskara batua Euskaltzaindiaren lehenengo zeregina da, 1918 eta 1919, gero guk asko azpimarratzen dugu, eta sarri esaten dugu, Arantzatzuko biltzarra eta bai, baina aurretik dator Euskaltzaindiaren zeregina eta Euskaltzaindiaren aleginak, Gipuzkera batua osotua hortxe dago, azkoerena, gerra horreko. Orduan, bigarren asunto horretan, erabiltzaileari tresna batzuk eskaintzea, gaur egunean ditugun baliabideak kontuan hartuta, modu erraz batean, erabiltzaile horrek izan ditzaken zalantza linguistikoak eta abarrekoak
konpondu ahal izateko edo behintzet orientabide batzuk emateko. Hor, begira, gure gana etortzen direnak mota askotakoa dira. Demagun esate bateako erabiltzaile arrunta, kalekoa, egunerokotasunean dabilena, eta hor zalantza puntual bat izan dezakena. Gero badator komunikabidetan ari dena euskara tresna gisa, lan tresna gisa erabiltzen duena. Badira irakasleak, badira profesionalak euskeraz ari direnak, hoiek beste maila batean ari dira, hoiek eskatzen dute gehien bat lexikografia, terminologia, esamoldeak eta abar. Eta hoiei ere eskaini bertzaile euskaltzaindiaren ikuspegitik hori. Eta nik esango nuke, 3. maila batean hori dira adituak, nolabait espezialistak, bereizlariak, horretan ari direnak, hizkuntzalaritzaren ikuspegitik eta bar, eta hoiei ere eskaintzen dio gure ikuspegitik, berrikitan egin duguna, ze esango dizut, halako edizio bat, 18. mendeko testu ez ezagun batzuen edizioa. Eta edizio hori zer da, horiek erakusten dute, merkataritza tratuetan eta barrekoetan euskera ere erabilia zela. Askok pentsatzen, kontra pentsatzen bazuten ere, hor badaola presentzia bat. Hori aztertzen eta hori eskaintzen, nik esango nuke maila duin batean, akademiko batean egitea, hori euskaltzaindiari ere badagokiola. Hala egiten dugu. Sare sozialetan ere baduzue presentzia, Twitterren zaudete, Facebooken zaudete, Instagramen zaudete, bakoitzak xede bat du, ez? Baina zenolako argitalpenak egiten dituzue? Bai, eta gainera hori guretzat nik esango nuke ardatz nagusia izan dela azken urteotan. Eta ez bakarrik gure kasuan, beste askoren kasua beha hortxe dago, baina badago halako jokaera bat egon daiteke akademia baten aurrean paratzen garenean eta akademia baten aurrean gaudenean pentsatzea, olako leku sakratu, nola baiteko erdi izkutuko, erdi ez ezaguna, eta bestia. Akademia batek eta euskararen akademiak askoz gehiago ez bada erabilgarri, ez bada onuragarri euskaldunentzat, akademia horrek ez du inolako sentidurik, ez du inolako esanerik. Azken baten, tresna bat izatea, nun baiten dauena, baina inork ezagutzen ez duena, inork erabiltzen ez duena, inorentzako erabilgarri eta lehen esan dudana, eta onuragarri ez dena, horrek ez dauka logikarik. Hori egin dugu, horrexaitzi sare soziala dira guztiz garrantzitsuak. Kontua da euskaltzaindiari dagokiola hizkuntza araua, atera daitza, batzuk esango dute, arau emaile badatoz, araua, gomendioak, irizpenak eta abar, nahi baldin badugu euskera kultura hizkuntza izatea, bai, ez dugu katuko, lan hori eman zitzaigun, orain dela 102 urte eta lan horretan jarraitzen dugu, baina bigarrena. Hori bezain garrantzitsua da, arau, gomendio, irizpen hori zabaltzea, banatzea, gizarteratzea. Gizarteak ez badu erabiltzen hori, jai daukagu. Esaterako lehen komentatzen zenuen, ez? Zalantza linguistikoak argitzeko bidean zabiltzatela. Sare sozialen bidez ere egiten duzue hori? Bai, aleginak, modu badiotzut erraz batean, labur batean, pixkanaka, pilula batzuen bitartez, eta hor uzeiren elkarkidetza ere badugu, eta horren bitartez, gure hiztegia, esate bateako, zabaltzen, egunotan, ari gara, euria gora eta euria bera. Euriaren inguruan, lupetzaren inguruan, zer nolako fenomeno atmosferikoa dauden, sumendiaren inguruan, berrikitan, La Palma. Hoien inguruan, zer dauen euskararen ikuspegitik eta zer eskaintzen zaion erabiltzaileari, eta edozein erabiltzaileari esango neukenik. Eta ikusentzunezkoen aroan gauden honetan, YouTubeen ere, presentzia duzuen, bideo, igotzen dituzue, zuen lana ikustarazteko ez, nola baita. Hori da. Gu ez gara, euskaltzaindia, eta nik esango nuke oroar, lehen esan dudan, ezta? Akademia baten egitekoak, akademia baten eginkizunak, ez badira plazaratzen, ez badira gizarteratzen, ez badira jentearen eskuetan jartzen, oso alperrekoa geratzen dira. Azken baten, badirudi, han bildutako aditu zenbaitzuren arteko gauza barneko gauza bat balitz bezalaxe, ez? Begira, guk urrengo urteetarako digitalizazioarekin batera, badaukagu berebiziko alegina egingo dugu, nazioarte mailan, berebiziko aleginak egingo ditugu profesionalizazio mailan, berebiziko aleginak egingo ditugu esatetako gizarteari zerbitzu eskaini nahian. Eta
hori da gurea, ez da? Eta asmoa daukagu, eta mentzatzen dut neurri batean gauzatuko dugula, eta horretan garrantzitsok izango dira urgazle eta ohorezko sartu berriak, ikusteko gure lana, gure arauak, gure irizpen, gure gomendioak, guk egiten ditugun proposamenak noraino iristen diren gizartearen barruan, eta nola hartuak diren gizarte horretan ari direnen aldetik. Eske, jendardeko zabala hartzen ditu horrek. Bai, hartzen ditu alakoak, baina gero jakin egin behar da feedback, hau da, horiek ere zerbait esango digute seguru asko, eta esango digute hau badabil edo hau estabil, eta hori garrantzitsua da. Mende bat du Euskaltzaindiak, horixe esan dugu, urte luze hauetan gizarte aldatu da, Euskaltzaindia bera ere aldatu egin da, eta noski Euskara ere nolabait eraldatu egin da, ez? Mailegu berriak edo hitz berriak txertatuz gure hiztegira. Zintzuk nabarmenduko zenituzke? Hainbat. Ezinezko izango litzateke 2 minututan zerrenda luze hori, ez da? Esan nahi dut, gaur egunean hizkuntzak badoaz eta Euskarare badoa, eta Euskara doan neurrian Euskaltzaindiak egin behar duena da, eta parkatu nire aipamena, notario lana. Hau da, egin behar duena da, gizartean, jendartean zer dabilen, eta hori jaso. Eta ikusi, ia horrek, lehendik daukagu dituguna kontuan hartuta, gauzagaren ofizialtzeko neurri baten, eta esateko, honek badu etorkizunik, edo ez. 1000 azpimarratuko nituzke, eta gainera baten bat azpimarratuko banu, seguru asko lexiko batzordekoak azarratu egingo lirateke ez dudalako esan, ez daki zein bestea. Eta ez da ies egitearren, da gauza diren modukoak, esatateako nik esango nuke oso modu esanguratzuan hasi dela gure Euskaltzaindiaren hiztegia, gure lana ez da hiztegiak egitea gaztelaniatik euskerara eta euskerare gaztelaniatik o frantsesa, gure lana da euskeratik euskarara, euskara hiztegia, definizioak, adibideak eta adierak ematea, eta baita ere nola ez, forma jakinak. Horretan mamitzen dugulako euskera batuaren lehen tresna, ez da, hiztegi hori. Eta Euskaltzaindiak dituen xedeak betetze aldera, hainbat gizarteko erakunde eta eragileekin batera egiten duzue lan, bai Hego Euskal Herrian eta Ipar Euskal Herrian? Bai, eta hor zilegi bekit esatea gauza nik esango nuke garrantzitsua. Euskaltzaindia hasieratik bertatik izan ditu 2 sail. Bate izan da ikersaila, itzin dugu, gramatikaz, hiztegiaz, onomastika, toponimia, literaturaz, eta ahoskeraz, eta abar diarduena. Baina gero badago beste bat, jagon saila. Sortzaileek eure pentsatu zutelako, euskararen egoera, orduko euskararen egoera kontuan edo aintzat hartuta, beharrezkoa zela euskararei bultzada bat ematea, euskararen sustapenean jarrututea. Eta orduko diputazioek eta aldundiek egin zuten hori gu jarraitzen dugu, baina gu badakigu jagon sailean, gu ez garela bakarrik, badakigu beste erakunde batzuk badaudela, badakigu beste nolabaiteko ekimen batzuk badaudela, komunikabideak, esate baterako, euskal gintzen dabiltzaten hainbat eta hainbat elkarte, irakaskuntzan ari direnak, eta orduan zer egiten dugu? Tokian tokiko herrialdean herrialdeko jendearekin, euskalgintzaren jendearekin bildu batu eta beraiekin batera jokatu. Nola? Foro moduan. Hau da, nola? Leku moduan. Gogoetak egiteko leku bat eskainiz. Berrikitan, oraintxe dela denbora gutxi egin dugu Nafarroan, arinago egin genuen Molak legeari buruz Ipar Euskal Herrian, ze hori egiten dugu Euskal Herriko lurralde guztietan, eta seguru nago datorren urtean ere beste batzuk egingo ditugu. Gaiak beti puntuan hartuta euskararen sustapena, eta gero, errealitate horiek, hau da, realitate desberdina baitira, euskal lurralde desberdinetan, eta lurralde bakotxak daukan berezitasun edo ezaugarri horiei men eginez. Beraz, nolabaiteko zubilanak egiten dituzue, eta azkenean baita ere politikagintzan eragina du zuen lanak, ez? Azken finean, eremu horretan batzuetan adostasunak lortzea zaila da. Bai, eta gogo eta gune horiek sortuta, guk egiten duguna da, gogo eta gune horietatik ateratzen ditugun ondorioak erarazten diegu, besteak beste, agintari publikoei.
erakunde ofiziala garen neurrian Hego Euskal Herrian, eta Ipar Euskal Herrian, oraingo egoera edo nolait erakunde edo egitura berriekin, elkargoarekin, badaukagu hitzarmen bat eta horren bitartez, elkargo horrek kontuan hartzen du Euskaltzaindiak esaten duena Euskarari dagokionez. Beraz, hori da gure lana. Euskal Herria lurralde desberdinek osatzen dute, Euskaltzaindia guzti horietan dago, Euskaltzaindia azken baten da mugaz gaindiko eta mugaz unaindikoa, eta hori 1918 urtetik, orain euroeskualdeak eta modan daudeneak Euskaltzaindia aspalditik hizkuntzaren ikuspegitik egin zuen hori. Euskaltzainak ditugu Ipar Euskal Herrikoak, Hego Euskal Herrikoak, Hego Euskal Herrikoaren barruan Euskaltzainak ditugu Bizkai, Araba, Gipuzkoa zein Nafarrokoak, ze esanik ez, iparraldean Xuberotarrak, Benafarrak eta Lapurditarrak, baina guztiok onartu behar dugu eta guztiok onartzen dugu, horrezaitxik esan dut hasieran lan kolektibo bat egiten dugula, bakotxa bere lekutik etorrita, bakotxa bere jatorritik etorritza, guztio bat egiten dugula. Eta bat egiten dugu hori da Euskal Herri osoari eskaintzen dioguna. Inori, nolabait, ezer kendu gabe, den mendrenik ere kendu gabe, baina guztion artean, alegin bat eginda, alegin kolektibo bat eginda, ia guztion artean gauza garen, herri nik esango nuke komplikatu honetan, herri moduan zerbait eskaintzeko eta euskararen inguruan ze esanik ez bakarrik eskaintzeko espada gozatzeko eta gorpusteko horretan ari gara azkeneko 102 urtetan. Eragile horien artean ere badira, eragile kulturalak, ez? Kulturalak eragileak. Zenolako garrantzia du kulturak euskararen transmisioan? Nik esango nuke erabatekoa. Hau da, euskara bera, euskal kulturari gabekoa ez da ezer. Euskara bera, azken baten izan daiteke nolaiteko bolapuk bat, esan dudana bezalaxe hasitako batzuen edo jakintxu batzuen artean erabili daiteke. Baina euskara bera gauzatu eta gorpuztu egiten da gure gizartean, gure eguneroko bizitzan. Orain dela 40, orain dela 60 urte, horren gorpuzketa behar bada izango zen nekazaritzan edo arrantzan. Gaur egunean gure herrietan, gure hirietan, gure kalekoetan, gure ikastoletan, gure unibertsitatean, gure lanbidetan, eta hori kasu egin behar diogu. Euskarak egundoko korpusak eta sortu ditu azkeneko 30 urtetan horri aurre egiteko. Ez genuen inongo terminologiarik, ez genuen inolako lexikorik gauza batzuk izendatzeko. Kontu horiek, funtzio horiek, zeregin horiek izendatzen eman dugu 30 urte, eta horretan ere ari gara. Eta horretan jarraituen behar dugu. Edozein hizkuntzak egiten duen bezalaxe, esan dut hori ez da berria, baina horretarako behar dugu kultura. Eta kultura euskaratik bertatik sortua, eta kultura egiteko kulturgilea behar dira. Eta kulturgile horien barruan ez da Euskaltzaindia, baina Euskaltzaindia bat da, baina ez da bakarra, beste guztiekin batera ere jokatu egin behar du. Euskararen eguna, ate joka dugun honetan, Euskara aldarrikatzeko, sustatzeko eguna da. Zenolako hausnarketa egingo zenuke Euskarak bizi duen egoeraz? Gazi gozoa. Gozoa ikusten dugulako zabaltzen doala. Ikusten dugulako gero eta nik esango nuke esparru berriak irabazten dituelako. Gazia, eta ni itxasaldean ibilitakoa naiz, gazia, batzutan nahi dugunaina ez dugulako aurreratu beharko gendukeen lekuan. Oro har, nik esango nuke realista izan behar dela. Oro har, nik esango nuke bultzatu egin behar dugula. Oro har, nik esango nuke lehen izan genuen euskararen nolaiteko borondatezko atxikimendu hori ez berreskuratu, ez bada gorde mantendu eta urrengo belaunaldi transmititu. Begira, adibidea jarriko dizuet. Orain dela denbora gutxi, eskuratu nuen Katalunian liburu bat oso polita, El Català Fàcil. Eta gainera, egilearen tesia oso aplikagarria da gure kasuan. Eta da esatea, hemen katalaneraz hitz egitea baldin eta arazoa bat bada, eta hitz egin ahal izateko hizkuntzalaria izan behar baldin badut, alperreko lana, beste hizkuntza batzuek ez direzkiate
horren besteko oztopoak jartzen. Bueno, nik esango nuke euskararen ikuspegitik naturaltasun hori bilatu egin behar dugula. Baina naturaltasuna, eta baten batek esango dit, naturaltasuna bai euskaldun zaharrak eta berrien artean, guztion artean. Guztiok osatzen baitugu, hain zuzen ere, gure gizarte jendarte hau. Eta naturaltasunez jokatu behar baldin badugu. Eta lagunduz, euskara ikasten ari denei, eta euskara sekula santan ikasiko ez duten hori, baina euskararekiko errespetua erakusten duen horri, pixka bat eduki batzuk emanez, eta esanez begira, euskara garrantzitsua da, badu kultura bat, baditxu letra batzuk, baditxu testu batzuk, orain gainera literaturaren aldetik oso, nik uste dut, zabalkunde ederra izaten ari dela, pixka bat lan hori egin behar da, ni beti izaten duena, pedagogia lana egin behar da. Eta pedagogia lana egin behar baldin bada, gogia diot ez pedagogia, batzuk esango diratenez, baina ni baldizu kostakoak. Pedagogia izanez, pedagogia eginez lortuko dugulua asko. Pedagogiak ez digu inolaz ere ahantzi behar, ez digu ahanztera ekarri beste gauza bat, eta da exigentzia, eta eskakizuna. Gure eskubidetan dago, baina eskubideak arpegi bikoak izaten dira, txamponak bezalaxe, eta orduan eskubideak bete beharrak dituzte. Eta guk ere euskararekiko bete beharrak baditugu, eta eskubideak aldarrikatzen ditugun neurri berean edo bete beharrak ere bete egin behar ditugu. Eta horretan berriz diotzuet, eskakizuna eskatzea bai, eskabidea bai, baina nik esango nuke pedagogia horren bitertez gauzak lehuntzea eta gauzak erraztea. Sentimendu gazi gozoa, aipatu duzu, eta datuek erakusten dute kezka sorrarazi dezakeen errealitate bat, ez? Eta horixe da, belaunaldiak aipatu dituzu, baita ere horixe, gazteen artean euskararen ezagutza edatuta dagoen arren, norabaiteko etenaldia ematen ari dela transmisioan, eta une batetik aurrera jadanik ez dutela euskara erabiltzen. Bai, eta ez bakarrik hori, gazte horiek neurri handi batean, bere hezkuntza prozesu osoan, euskararen bidez jakin izan dituztela edo izan dituztela ikasgaiak. Hori, begira, ni unibertsitateko irakasle izan naiz, eta joan den ikastute arte, eta hori nabaritu izan da. Gogoratzen naiz orain dela 32 urte, euskarazko eskolak hasi ginenean, euskarazko eskolak zuzenbidean, edo kimikan, edo zuzenbideko mundua ezagutzen dut, garrantzitsua zein zan, garrantzitsua zan gure artean hitz egiten genuela euskaraz. Libururik ez genukan. Eta liburuak, azken baten apunte batzukin, edo testuak hartu, dana gaztelaniaz, edo frantzesez eta bar, eta horiek ala hola, eta itzultzen genituen, euskaratu genituen, eta bar. 32 urte geroago liburuak baditugu, baina 32 urte geroago ikasen artean gaztelaniaz hitz egiten dute, azterketak euskaraz hitz egiten dute, euskara hizkuntza formala da, baina ez naturaltasunez erabiltzen dena, bat-batekotasunez erabiltzen dena, eta nik esango nuke are okerrago. Euskararen bidez ikasitako hoiek, euskara bera erabiltzen dutenean euren zerikinetan, badaukate oraindik zer ikasia. Bide luzea eta erronka asko, ez? Baina egin beharrekoa, zergaitik ez. Egin beharrekoa, zergaitik ez. Nik uste dut hemen, herri honek horretarako, lehen esan dut, arlo garrantzitsuak erabazi dituela. Eta bat oso nik esango nuke, oso aintzat hartzekoa. Eta da, gizartearen aurrean, badira oraindik erresistentziak euskararekiko, bai. Baina nik uste dut, gero eta zabalago dauela euskararekiko respetua. Eta euskararekiko begirunea. Eta begirune horretatik abiatuta euskarak badituela bere espazio propioak, gorde egin behar dituela. Orain dela, 30 urte, seguru asko, edo 40 urte, inor gutxi pentsatuko zuen, halako aldizkari profesional baten euskararen testuak agertu behar zirela. Gaur egunean, euskaraz ez dizut esango oso osorik agertzen direnik, baina agertzen direnean, inork ez du ezer esaten. Errespetatu egiten da. Ez dazki, errespetutik bizitzara. Hau da, ezin dugu in vitro izan euskara, izan behar dugu in vivo. Hori garrantzitsua da. Azken mezu horrekin gedituko gara, Andres Urrutia, Euskaltzain burua, mila esker zuri. Hamaika telebistara gerturatzeagatik. Mila esker zuri.
Tituluak nahi dituzu. Ez izan monarkikoa, ez jo zertzuelara, ez dauka emeriturik. Ega First eta abar Buy and Buy online Buy and Buy online. Sistema de masa. Ikasten duzulako zeure kasa. Taldelanean. Bakoitzak berea emanez. Eta denok bat eginez. Lortuko dugu. Euskara taldelana da. Abenduak 3. Euskararen nazioarteko eguna. Eta egunero legez, solasaldiari bide emango diogu, eta horretarako gaurko solaskideak dira Alaitz Argandoña, eguerdion. Eguerdion, Leire. Eta Joserra Becerra, eguerdion, ongi etorri. Lehenik eta behin gaurkoan izan den manifestazioari buruz hitz egingo dugu, Euskal Gehiengo Sindikalak deituta, hainbat ehunka lagun bildu dira kaleetan, nahiz eta euripean egon diren, eta beraien aldarrikapen nagusiak izan dira lan erreformaren aurkakoak, pentsioen erreformaren aurkakoak, eta monetaren beste aldean zerbitzu publikoen aldekoa, eta baita ere gizarte zerbitzuak indartzearen aldekoak. Bertan izan dira, esan dugun bezala ordezkari sindikalak ere, entzungo ditugu lehenik eta behin Michel Lakuntza, elako idazkari nagusia, eta Garbine Aramuru, labe sindikatuko idazkari nagusia. Pentsioen erreforma horren aurrean, gure ustez, EH Bilduk eta PNVek aukera badute geldiarazteko erreforma hortan planteatzen diren murrizketak. Hori da gaur egun hemen eskatu nahi dieguna, geldiarazteko murrizketa horiek. Baina mobilizazio ziklo horrek ere, bi hankak Euskal Herrian izan behar dituela, eta Euskal Herrian posible egin behar duela Madrilen posible ez den hori, ez? Eta balio behar duela Euskal Herrian ere bide horri propio bat elikatzeko, bertako gobernuak interpelatzeko eta bertako patronala interpelatzeko ere. Horixe, sindikatu abertzaleek eskatu dutena, alde batetik Michel Lakuntza entzun dugu, alderdi politikoak interpelatuz, lan erreforma eta pentsio erreforma aurrera esateratzeko, eta bestetik labek subiranismoa, eskatuz Madrilgo erreformak ez izateko zuzenean ez dira. Nola ikusten duzu zuek bihar bozkatuko dira kongresuan pentsioan erreforma, lan erreforma ere bidean omen dago, gaurko manifestazioan aipatu dutenez Europako funtsak omen dira erreforma hauek bultzatzen dutenak, nola ikusten ari zarete egoera? Mobilizazioak lan baldintza duinak eta pentsioen alde edo lan baldintzen alde beti dira beharrezkoak, eta kaleetan eskatu behar ditu baldintza horiek, ez bakarrik kaleetan, baizik eta geure bizitzako arlo guztietan, geure lanean edo arlo politikoan bebai, eta ikuspuntu horretatik ulergarriak dira mobilizazio horiek, eta sindikatuek defendatzen dute, haiek defendatu behar dituzten interesak. Ikuspuntu horretatik ondo ikusten ditugu eta ikusiko dugu gobernuen erantzunak zeintzuk izango diren baldintza horiek hobetzeko eta pentsioak bermatzeko. Azken bolada honetan, ja urteak daramatzate pentsionistek biltzen, eta proposamenak mahai gainean ipintzen, eta nik uste dut hemen faltatzen dena da borondate politikoa, eta entzuteko gaitasun falta susmatzen dut, azken finean nik uste dute arlo horretan ibiltzen direnak badituztela hainbat proiektu eta hainbat ideia mahai gainean ipintzeko, eta faltatzen dena da hori, beste aldekoek kontutan eukitzea. Baina gaurkoan ez dute soilik egin, Madrildik etorriko diren erreforma horien aurka, baizik eta Euskal Herriko errealitatea ere ekarri dute gogora, eta salatu dute adibidez zerbitzu publikoak privatizatzen ari direla. Hala uste duzue, hala ikusten duzue? Nik uste dute hori pandemia garaian susmatzen genuena, eta zen privatizazioaren aldeko pausoak ematen ari zirela, begibistakoa da olakoak badaudela, ez da? Hainbeste itxaropena, ez dakite, itxaroteko zerrendak eta bakuntzak atzeratzen ari dira,
dira, orduan jendea zer egiten ari da? Privatizazioaren edo zerbitzu privatizatuenera joa, zerbitzu duin bat lortzeko. Azken bolada honetan ikusi duguna eta azkena izan da Samurreko ambulantza zerbitzuarena, aurreko plenoan Auzo Elkarteen Federazioan gu planteatu genuen hor plenoan ez zela momentua izteko, esan ziguten Osakidetzak hartuko duela bere gainean Samurreko konpetentziak, nik zoriontzekoa da pentsatzea Osakidetza orain gaur egun dagoela indar, olako konpetentziak hartzeko, eta gure susmoa da laster lan hori bideratuko dela ez dakit Gurutze Gorria edo Diako ambulantzia zerbitzuarekin. Eta horrek suposatuko duena izango da, lehenengo eta behin ez daukate formakuntza berdina, beste aldetik lan baldintza duinak daukate gaur egungo plantilla, Samurreko plantilla, eta ez dakigu hori Gurutze Gorrian edo Diako zerbitzua zenolako lan baldintzak dituzten, eta gero gu beti pentsatzen dugu egin beharko dana da deszentralizazioa, ez? Horrek esan nahi du, Bilbotik sortu baldin bada zerbitzu bat, inor baino hobeago ez du lortuko. Ze azken finean, Samurreko zerbitzuak hemen lan egiten dute, ingurua ezagutzen dute, oso ondo formatuta daude, eta kanpotik etorritakoak ez dute jakingo hauek bezain ondo zenolako egoeran dagoen Bilboko bai auzokideok, bai suhiltzaileok, bai udaltzaingoa. Eta gero beste alde batitik murrizketak direla eta atzo enteratu ginen, genekien, espero genuen, murrizketak egongo direla gure osasun zentroetan. Ze ordutegia murriztu egingo da, genekien hori arazo estrukturala bat dagoela, plantilla falta eskaz daukagulako, baina justo garai honetan hirugarren txertoarekin gaudenean eta gainera kutsadura dinot, repunte bat egon denean, justo hori ordutegi murrizketak egongo direla. Nik uste dut ez dagoela pentsatuta, ez dakit zenolako, ez dakit irizpideak kontutan hartzen dute olako erabakiak hartzerakoan, baina nik uste dut kezkagarria dela. Gaurko manifestazioan bildu dira lan, pentsio eta bizi duina lelopean, horixek izateko urrun gaude, errealitate horretitik urrun gaude. Gero eta urrunago gaude, zoritxarrez, eta etorkizunari begira etorriko zaiguna ez da Samurra. Beste kontua da, ea jendearen edo hiritarren sentsibilizazioa nahikoa den hori ikusteko, edo zerbitzu publikoen egoera ondo aztertzeko, eta ea fijatzen diren nola gauden, zenolako egoera daukagun eta nola dauden gauzak. Nire zalantza bakarra, mobilizazio ziklo honetan, nire zalantza bakarra da sindikatuek aipatu dutela greba orokorra aukera bat dela, eta niretzat hori hitzlarriak dira. Hori da langileen tresna garrantzitsuena, botoi gorria, eta botoi hori sakatzeko ondo neurtu behar duzuea zuk eskatzen duzuna, eta kalean nabaritzen dena bide beretik doazen ala ez. Eta ikuspuntu horretatik gaurko mobilizazioak beharrezkoak dira, baina azken muturra, hau da, greba orokorra ondo neurtu behar duzu, eta gobernuen erantzuna, horrezagatik aipatu dut, gobernuen erantzuna ere begiratu behar du zen olakoa den, ondo neurtzeko momentu horretan gauden ala ez. Hala ikusten duzuzuk, hala hitz izan ere sindikatuek aurreikusi dute ziklo mobilizatzaile bat datorrela, murrizketa guzti hauen aurrean, baina baita ere azken aldian ere hitz egin da, mahai gainean jarri da, greba orokorraren behar hori edo deitzeko aukera hori, kalean ikusten duzu horretarako aldartea? Ni hori mobilizazioaren aldekoa naiz, hori argi eta garbi, gainera gu bai laster deituko dugu mobilizatzeko batez ere osasungintzan dauden murrizketaren aurre egiteko, baina zuk aipatutakoa nik uste dut greba orokorra hitz oso nagusiak dira,
Eta ez dakit nik batzutan, ez dakit elkartetan gaudenok eta sindikatuak eta horan, ez dakit vanguardia edo ez dakit hitz hori egokia den, ala ez, baina zuk aipatutakoa, nik uste dut ikusi behar dela ze nolako erantzuna egongo den gizartearen aldetik, ze hor dago bat izango da, eta hor dago hori nik uste dut kopuru aldetik neurtu egin beharko da, eta postu egiten baldin bada denok kalera atera beharko ginateke, eta horretarako nik uste dut aurrelan itzela egin beharko dela, bai pedagogia apurtzu bat, ze azken finean nik uste dut lan baldintzetan ez dira onenak gaur egun, eta jendea beti dago greba orokorraren beldur hori, deitzen denean, ez da gauza bera funtzionario baldin bazara, edo ez dakit taberna batean lan egiten baldin baduzu, zeholako apostua suposatu dituen ondorioak oso larriak izango ahalko dira. Nik uste dut beharrezkoa dela mahai gainean kolpe bat ematea, nik uste dut ahalik eta lasterren, bai ikusten dudala murrizketak are eta aurrera joaten ari direla, baina nik uste dut, bai ikusten dut baliogarri esan aldala, baina aurrelana egin beharko da. Eta aurrelan hori guri tokatuko zaigu, bai elkarteok, sindikatuok eta... Sentsibilizatuta gauden ontzat izango da lan hori. Kontua da, zoritxarrez pandemiarekin sentsibilizazio lan hori askoz zailagoa da. Azken finean jendearen ikuspegia laburtzen da. Adibidez, zuk aipatu duzun osasun zerbitzuen egoera. Jendeak igual ez du ikusten orain, ze hainbeste gauza daude eta hain egoera larri batean gaudenez, pixka bat desapercibido pasatzen da jendearentzat, edo justu kontrakoa, ez dakigu. Orduan, nire zalantza da hori, ea jendeak ikusten duen eta ea jendea bide beretik badoan hori sindikatuek edo sentsibilizatuta gauden gizartearen parte honekin bat bagoaz edo ez. Gu zalantzak, kezkak eta hola bai trasladatzen digute, eta nik uste dut jendea bai dagoela jakinaren gainean, baina igual faltatzen dana da hori beste pausu bat, eta horretarako hori aurrelan egin beharko da, eta zer, bai, eta gainera esaten duguna, jendea nekatuta dago, baina nekatuta dago guztiz, ez dakit nola esan, ez da, bai hori, dinot, horren alde nago, ez dakit zer, baina karo, gero pauso bat da kalera ateratzea, eta zure lana arriskoan jartzea. Ni, dinot, eta beti argi usten, ni mobilizazioaren aldekoa naiz, eta ni prest egongo nintzateke, baina bai ikusten dut horretarako hori aurrelan egin beharko dela. Herritarren beste kezketako bat da prezioak gora eta goraka ari direla, azken aldian, eta bestalde soldatak momentuz ez direla ikutuko, beraz hortxe ere kezka eta ondorioak etorriko dira. Ez bakarrik erreforma hauei dagokionean, baizik eta erosteko ahalmenari dagokionean, oinarrizkoa dena. Bai, eta aipatu dugun sentsibilizazio bide horretan, falta zaiguna edo gizarteari falta zaiona da gauzak lotzea. Hau da, soldaten eta lan baldintzen arteko lotura, edo energiaren eskazia eta prezioen arteko lotura. Eta lotura horiek lotzen dituzunean, bai konturatzen zarela, okerrera goazela oroar, eta zeo zer egin behar dugula eta kalean eskatu behar dugula guk duinak diren bizi baldintzak zen olakoak izan behar diren eta defendatu behar ditugu, ze azken finean gure ongizate sistema kolokan dago, gero eta egoera larriago batean, eta defendatu behar dugu. Politika alorrera egingo dugu salto, izan ere azken aldian Tapia legea izeneko lege proiektuak hautsak harrotu ditu, izan ere zuzenketa baten arabera interes publiko goreneko izeneko hainbat proiektu aurrera eraman ahal izango ditu Eusko Jaurlaritzak udalen oniritziarik gabe, eta noski honek ikamika handia sortu du.
Nola ikusten duzue egoera, zalantzagarria da, kezkagarria da, zer suposatuko du? Nik oso kezkagarria ikusten dut, lehenengo eta behin udal autonomia zapalkuntza bat moduan ikusten dudalako, ez? Azken finean, gobernuak egiten duena da, esatea, ez dakit, igual beldur dira, igual ez dutelako jarraituko EAJ-ak agindutako guztia, ze badakigu hainbat proiektua Lemoako zabortegia, Bergarako erraustegia eta Gasteizeko gazputzuena, bai, atzera bota zen udaletxekoek ez zutelako ondo ikusten, ezta? Eta horren gainean, nik uste dut hau jarri dute, nahi duten egiteko, ezta? Eta nik uste dut hori kezkagarria dela. Eta gero beste ikuspuntu bat izango zala, ingurumenaren ikuspuntuetik suposatuko dituzten mugak, ez? Hemendik aurrera gauzak egiterakoan edo salatzerakoan, lege hau mahai gainean ipini aldute eta esan behitu eske interes publikoaren gorenaren hartuta egin dezakegu nahi duguna, ez? Orduan, bi arlo horietan nik oso kezkagarria ikusten dut. Bueno, entzuten duzunean interes publiko gorena, hitz hori gorena, ematen du ezin dugula ulertu zer den gorena eta norbaitek azaldu behar digun gorena zein den eta azaldu. Eta ondo dakigu da boteredunen interesa. Interes gorena da boteredunen interesa. Eta ikuspuntu horretatik, guztion edo interes publikoa edo guztion interesa izateko parte hartze zabala egin behar da, azken hitza eman herria eta alternatibak bilatu behar direla guztion artean. Eta ez gobernutik esatea hau da zuen interesa, guk geuk dakigu zein den gure interesa, ezta? Nondik dator, pentsatu behar dugu, interes publiko goren termino edo kontzeptu hori frankismoren garaitik datorkigula. Oraindik indarrean dagoen espropiazio legea, 50 hamarkadan sortu zen lege hori eta oraindik indarrean dagoena, lege horrek sortu zuen kontzeptu hau, eta legedi horren kutsu autoritario Eusko Jaurlaritzak hartu du frankismoren garaitik, eta legedian jarri du 21. mendean egon arren. Nik guztiz ados, nik uste dute hemen hori garrantzitsuna da nor markatzen duen zein den interesa, ez? Eta zuk aipatutakoa izango dira boteretsuenak markatuko dutenak, ez? Eta ez hiritarroken iritzia entzun ostean, ez ezer. Eta bai esan nahi dudala, bihar 6:30, arratsaldeko 6:30, egongo dela konzentrazio bat Eusko Jaurlaritzaren aurrean hau salatzeko, sukar horiak deitutakoa. Orduan nik uste dut bai, badekogu mobilizazioa hor gure aurrean parte hartzeko. Izan ere, etor daitezken proiektuen artean, egon daitezke parke eoliko handiak, adibidez berriro ere gazputzuak martxan jartzea krisi energetikoan gaudelako, baina noski proiektu guzti hauek ikusi beharko da zenolako ondorioak ekarriko dituen udalerrietan, herritarrengan, Bergarako pirolizi planta, burura datorkigu azken aldian. Udalek ezin dute ezer egin honen aurrean? Hortik aipatu dute igual ez dela konstituzionala onartutakoa, baina nik uste dut baietz, espropiazio legean figura berbera agertzen da eta aplikatzen da, ez bakarrik proiektu erraldoiak eraikitzeko, baizik eta errepide bat sortzeko edo kale bat hortik pasatzeko erabiltzen da hori, interes orokorrarena. Orduan, nork erabakitzen du interes orokorra zure herritik edo zure ondasunetik pasatuko dela, zure gainetik eta zuk ezer esan gabe, hori pixka bat totalitarioa da. Hori ez da demokratikoa. Eta zuen eskubide guztiak besteen menpe geratzen dira, besteen esku geratzen dira. Orduan,
zuk esan duzunez, oso kezkagarria da, baina ikusten ari gara, ez bakarrik hemen, baizik estatu mailan eta Europa mailan, gauza bera gertatzen ari dela, eta oso interesgarria da guztiontzat, inork ez daki nork erabaki duen, baina egin behar da, bai, ala bai, legedia, ingurumena babesteko legedia, lan baldintzak babesteko legedia, hori dena aztertzen da, eta interes orokorrarena aipatzen da dena egiteko. Ikusiko da zertan gelditzen den, oposizioko hainbat alderdik aipatu dute zuzenketaren kontra egingo dutela, ikusiko da zertan gelditzen den, adi jarraituko dugu eta gaiz aldatuko dugu eta arrazakeriaz ere hitz egingo dugu, izan ere amuge, emakume ikitoen elkarteak ikerketa bat egin du, testeo bat egin du, nolabait esateko, eta 20 establezimenduetan sartu dira, erosketak egiteko, eta ikusi dute, hain zuzen ere, ikitoen aurkako jazarpen eta jarrera okerrak betetzen direla. Eta horietako 20 establezimenduetik 16etan detektatu dituzten, nolabait esateko, 90%. Zer nolako realitatea ekartzen du azalera, ez? Amuge elkarteak eginiko ikerketa honek. Lehenengoa hori aurreiritziak ez dira aldatu, gizarte zati baten kriminalizazioa mai gainean ipini dute, nik uste dute guztiok bagenekiela hor zegoela, ez da harritzeko modukoa. Gero, bebai, bideoak eta holan ikusterakoan, ni konturatu naiz ze privilegiatua naizen, zuria lehenengo munduan bizi izateagatik, eta bakarrik hori izan da loteria suertatuko balitzaiden moduan, ze inork ez dakin non biziko garen eta zen nolako kolorearekin jaioko garen, beraz ez da meritu bat. Eta gero nik uste dut bebai zen nolako harro egon beharko diren, ze batzutan beraien izaera ez dute aldatzen, ez? Nik uste dut heldu garela puntu batera, non ia guztiok goaz jantzita nahiko antzekoak, eta nik uste dut hijituaren harrotasuna, ez dakit zureio antzekoa dela, azken finean, haiek ez dira aldatzen beraien janzkera, ez dute bere izaera aldatzen, eta horrezegatik pairatzen dituzte hainbat tratu txarrak, ez da, azken finean tratu txarrak direla denda batean sartzerakoan egotea segura eta zure atzetik, edo begirada txarrak hori pairatzearena. Nik gogoratzen dut, behin joan nintzela nire klasikideekin Zubiartera, baimena eskatuta hainbat grabaketak egitera, eta segura eta gure atzetik zijoan. Ni iruditu zitzaidan superbortitza. Gainera, klaro, gero zu aurre egiten baldin baduzu, hor, dinot, egoera, ez dakit, arriskutsua sor daitek, eta hor, beti poliziari deitzen diet, dinot. Da gauza bat, bilatu barik, haiek egunero pairatzen dutela, ez? Eta nik uste dut oso kezkagarria dela, eta hor gizortoren errua dela. Azken finean nik uste dute baita ere pedagogia falta dagoela, eta beti aurreiritzeak apurtzeko lan itzela egin beharko dela, bai eskolan eta baita ere gizarte orokorrean, ez? Ze seguratak, ez dakit, ze nolako, ez dakit, tailerrak edo zer daukaten, ez? Baina beti jotzen dute jendearen berdinaren kontra, ez da? Odan nik uste dute kezkagarria dela eta gainera gauza bat pairatzen dituztela oso txikiak direnetik. Ez da gauza bat gazteriaren kontrako ez, nahiz eta oso txikiak izan, sartzen baldin badira supermerkatu batean, seguratak beraien atzetik doaz eta hori benetan da oso bortitza. Aurreiritziak hor daude eta arrazoia duzu. Egia da iraganean arazoak egon direla baztertzean zeuden pertsona batzuekin edo pertsona horiek sartuta, baina justu hijitoen elkarteak eta Andre hijitoen elkarteek lan gogorra egiten ari direla orain aukerak emateko pertsona horiei eta joera horiek aldatzeko. Eta ikuspuntu horretatik oso baliogarria da haiek egiten ari diren lana eta egin duten ikerketa, gizartearen aldetik guk ere geure ikuspuntua
moldatzeko eta geure ikuspegia aldatzeko, ezta? Guretzat ondo datorkigu egindako ikerketa, geuk ere, ez bakarrik haiek, geuk ere geure ikuspuntua aldatzeko. Ikuspuntu horretatik oso ondo ikusten dute egiten duten lana eta primeran. Eta gainera nik uste dut izeberren punta baino ez dala, ez? Gero etxebizitza topatzerakoan, lana topatzerakoan, hainbat oztoporen kontra jo behar dutela, ez? Osea, puf! Nik hori, kriston sortea daukagu dino tokatu zaigunarekin, benetan. Hemen utziko dugu gaurko solasaldia, Joserra Becerra eta Alaitz Argandoña, mila esker, beste egun batean gurekin izateagatik. Zuri. Amaia nagusia, zer moduz, egunon? Egunon. Aizu, pandemiaz asko hitz egiten ari gara, toki guztietan eta emakumeongan ze eragina izan du sindemia honek? Gegu krisialdiek beti emakumeengan eragina bikoitza izaten dela, historikoki horrela izan da eta oraingoan ere, naiz eta esan ziguten, guzti honek lagunduko zuela gauzak orekatzen, adibidez etxeko lanak banatzen hobeto eta horrelakoak, ikusi dugu horrela ez dela izan eta eragina oso bortitza izan dela gure egoerarengan, ez? Bai, orain datuak ari dira ateratzen, ezta? Lehen sumatzen genuena, orain datuetan ikusten ari gara argi eta garbi, ezta? Zer azpimarratuko zenuke eragin horretan? Zertan atera gara emakumeok galtzaile gizonezkoekin konparatuta? Nik uste du zaintza lanetan, ez? Horretan argi eta garbi ikusi dela. Itxialdia hasi zenean, esan zitzaigun, behintzat familia, ari naiz familia beti tradizional eta ohikoetan, aita ama dauden familia horietan, zer esanik ez ama bakarrak diren familia horietan, eragina askoz larriagoa izan da. Baina esan zitzaigun, horrek lagunduko zuela, itxialdian lana banatuko genuela eta biak etxean egonda, zaintzak beste modu batetan izanen zirela. Eta gero ikusi dugun aragarengatik, zuk datuak aipatzen zenituen, gogoratzen dut itxialdia amaituta, Valentziako Unibertsitateak ikerketa bat egin zuen, inkesta bat egin zuen, eta hor agerian gelditu zen pertsona estresatuenak itxialdian izan zirela telelanean zeuden amak. Eta gero ere, itxialdiaren ondoren, ez egonkortasun horretan, eskolari gabe, zaintza lanetan, aurrez txiki esari naiz, baina baita ere beste helduen zaintzaren zama badakigu emakumeok izan ohi dugula. Eta hor ere ikusi zen, itxialdiaren ondoren, eskolari gabe, emakumeok eskatu behar izan genituela baimenak lanean, soldatari gabeko baimenak, jardunaldi murrizketak, udaran ere hori guztiak kudeatzeko soldatari gabeko oporrak eta horrelakoak. Eta egoerak ez du hobera egin, baizik eta okertu dela esanen nuke. Orduan, hain zuzen ere, 2018an feminismoaren olatu berrian zaintzan lanak aldarrikatzen ari genituen horretan eta zaintzari garrantzi hori eman nahi genion horretan, ikusi da nola olako krisi baten aurrean, sistema ez balin badu malgutasunez jokatzen eta ez baditu babesten egoera zaurgarriago batetan daudenak, azkenean emakumeok ordaintzen dugula presio bikoitza, horrelako egoera batetan. Nerea Filat, kaixo. Kaixo.
Zaintza lanei buruz hitz egin nahi nuen zurekin, zaintza erdigunera ekarri behar dugula, behin baino gehiagotan esan dugu sindemia honetan zehar, baina egia da honek agerian utzi dituela miseria guztiak, eta miseria asko eta asko zaintzarekin lotuak daude gaur egun gure gizartean, ez da. Esanen nuke, sindemia honek erdira zerbait ekarriz badu, zaintzak izan direla. Bai, erdira eraman du gaixotasunaren kudeaketa, hori zainketen parte bat izan dela, baina zaintzak, esan nahi dut, gizarte oso baten osasuna, maila guztietako osasuna ez du erdigunera ekarri. Orduan, zaintzen inguruko eztabaida sindemia honetan oso sakona da, hanka pila edo beso pila bat ditu, ezta, eta toki ezberdinetatik eusten aldiogu. Egia da, feminismoak aspaldian hori komentatzen duelan, ez? Zaintzak erdigunera ekarri behar ditugula, baina zer da zaintzak erdigunera ekartzea holako sindemiaren momentu batean, ez? Nik ez dut erantzun borobilik, noski, baina badakit zer ez den zaintzak erdigunera ekartzea. Umeak etxean uztea bakarrik haien familiekin egoten inolako sozializaziorik gabe, inolako mugimendurik gabe, uste dut ez dela zaintzak erdigunera ekartzea. Zaharretxeetan gertatu dena, hain zuzen ere pertsona helduak errespeturik gabe tratatzea, errespetua ulertuta maitasuna jasotzea, zainketa duinak jasotzea, ez fisikoki bakarrik baizik eta psikologikoki, hori ez da zaintzak erdigunera ekartzea. Jendea bakarrik hiltzen ustea, azkeneko, biziko azkeneko momentu horietan besarkadari jaso gabe edo hitz politik jaso gabe, hori ez da zaintzak erdigunera ekartzea. Baliabide ekonomiko txikiko familiak, edo logela batean bizi direnak, edo paperik ez dutenak, edo etxetik kaleratu dituztenak, kontuan ez izatea sindemia batean, eta haien biziak ere erdigunera ez ekartzea, ez da. Zaintza, ez? Beraz, nire sentsazioa da, ezer gutxi ekarri dugula, zaintzei dagokionetatik, ezer gutxi ekarri dugula erdigunera sindemia honetan. Bai gaixotasunaren kudeaketa, COVID-arekin positibo ziren horien zainketa, argi dago, dena bilakatu da hori, nolabait esatearren, baina beste guztia ez. Beraz, oso momentu gogorrak izan dira, zen horbaitek egin behar izan du hori. Badakizu, Madrilgo territorio domestikoko kolektiboko etxe langileek esaten dutela gu gabe mundua ez da mugituko, ez? Zaintzetan hori da gertatzen dena. Zaintzak ezinbestekoa dira, zaintzari gabe mundua ez da mugitzen. Orduan, baldintzarik egon ez bada ere, zaintzak egin behar izan dira, eta munduak aurrera egin du sindemia honetan. Kostata ere, baina egin du, ezta? Norbaitek egin du hori, nork egin du hori. Noski pandemiak egoera, osasun aldetik egoera larrialdi bat ekarri digula, baina azkenean gure sistema kapitalista patriarkalak nola erantzun duen egoera honi, hori da niretzat gakoa, ez? Non sistema batetan ez dagoen aurreikusia zaintza lana eta emakume eta menpekoen egoera zaindu behar dela, horrelako lurrikara baten aurrean, noski sistema honek ez dauka erantzun egokirik. Horregatik hainbeste aldarrikatzen dugu sistema aldatu behar dela. Esate baterako ez orain eskolarekin dagoen jardunaldiaren harira ez, dagoen polemika hau, ulertzen dut eskola momentu honetan asistentziala dela, ez? Eta egoera askori erantzun behar diela. Baina nire ustez ikuspegia edo begirada oker dago, ez? Sistemarengan jarri beharko genuke ardura, ez? Administrazioan, sisteman, enpresa munduan, eta ez hainbeste eskolak geroz eta ordu gehiago eskaintzea, baizik eta bestea, sistema egokitzea menpekoen zaintzara, ez?
Eta hori nola egin daiteke? Sistemak zer egin dezake zaintza lana bere gain hartzeko? Bueno, hori bai argi dago beste estatuetan horrela egin izan dituztela. Beti aipatzen dira estatu nordikoak, baina horrela izaten da, ez? Lehenengo eskaintza unibertsala izan behar du. Unibertsala eta berdina, ez? Beste herri batzuetan, adibidez, haurreskolen arira. Badakigu eskaintza unibertsala dela, baina